jaiotzatik iturgina naiz. Otxarkoagan hasi ginen eta hemen jarraitzen dugu. Egunero pertsena altzatzen duen inor, ez da nire kompetentzia, alderantziz. Nuria Martinez naiz. Eta nik German. 1971 batean, nire aita negozio hau martxan jarri zuen. Turgina eta bereigalea zen. Eta nire bi nebeketanik lanbide honetan jarraitzen dugu. Nire instalatzaile promozioan, emakume bakarra izan nintzen, eta nire apunteak argitaratuak izan ziren, oraindik ikasten jarraitzen direnak. Duela 5 urte, gure bezero ohikoetariko bat erretiratzeko zegoen eta haren negozioa eman zigun. Hortaz, orain Txurdinan gaude konfiantza handiko zerbitzua eskainiz. Ez dira etxebizitza berriak eraikitzen. Horregatik, erreformek etorkizun handia dute. Beti egon gara hemen, auzokoak gara, hemen oso ondo bizitzen da. Txurdinaga, nire aukera. Bilbaudendak, historio gehiago ezagutu gure webgunean.